sun don't shine on me. I look to the stars ahead and send a message from the sea. Ekainaren 17tik 21era bitarte, Beasaingo udalak mugikortasuna eta bizikleta parte hartze zikloa jarri zuen martxan. Bidegorri berriaren ibilbidea aurkezteaz gain, mugikortasunaren inguruko hausnarketa sustatu nahi izan zen parte hartze ziklo irekian. Bideo eta diapositiba emanaldi eta bizikleta konpontzeko tailer praktikoaz gain, hiru bilera egin ziren. Lehendabizikoan lantokirako joan etorrietan kotxeak gutxiago erabiltzeko hartu beharreko neurrien inguruko ideiak jaso ziren. Ba, kotxez, baina kotxez zuten naiz, garraio publiko, ez ditelako ordu ikematen, ordu terdiko, aurrera berak intorri beraketelako goizez. Kontzientzia baldin baukezu, ba ingo dezu, gauz bat atzi, beste atzi, baino eraberdinen, ba asko zen merkegoaz, eta zen ere kotxea arrankatzea, eramatea eta asko zen garestikoa da. Hombre, nik uste dut garraio aukeratzerak orduan, ba, nik uste dut garraio alternatiboaren aldea in behar dala, baina horretarako erreztasunak eman behar darela. Tresna egoki bat egin ez. Kutsadura, ezazkenen autok sortzen duten kutsadura gutxitu ingo litzeke, eta osasuna, denen osasuna. Bigarrena, ikastetxe guztietako eragileek ikastetxetarako desplazamenduak bizikletaz, oinez edo autobusez egin ahal izateko dituzten beharren berri jasotzeko eta ekimen eta konpromisoak adosteko burutu zen. Guegi esan gertu bizigea ikastolatik, ba, oinez pasatzitu ba, marra minutu edo lako zerbait da, eta nire aldameneko bizilagune egunero goizez moitzen da, kotxez moitzen da honekin. Biokuten ikastola, eta bioko intzitzen dugu etxea tarin, zarri, eta beroko intzitzen dugu ikastola. Ba, egia zen, nik uste dut ohitura. Ohitu egin geha, beti kortzea eta mugitzen, lanera ez dakiz zer, eta ohitu egiten zea, eta etxea konturatzen askotan. Nik uste dut ezi behar dala jendea, eta ez. Hirugarrena, mugikortasun urria duten beasaindarrekin herrian ditugun oztopo arkitektonikoak detektatzeko eta hobekuntza proposamenak jasotzeko helburuarekin ospatu zen. Hombre, soatzen garaien ez zaiz urutzen, baina soatzen garaien milatzen txuzu, ba eskaloietan, ba koskaltu xamarrak, beste goza da, ba dendatan, leko askotan ezin dala sartu. Zati, danen dare koska bat, obi koska. Eta, hoi, ondo donak ez tolik usten. Autobusek batzuk badaude, denak ez. Baina, bueno, jak, untzek ezke parada, eta derrepente dukiz autobus bat, zintziana bertaigo, eta trenak zinu handiko zerrago ez, biletea eusta jutuzea, baina ez, beraiek ez daukete obligazio, zuri laguntzeko trenera egotzen, eta berdin jesteko ere, orduan. Udal gobernutik mugikortasun iraunkorreko pausoak eman nahi ditugu. Guretzako, oinezkoek duten lehentasuna, ondoren daude bizikletak, eta azken postuan gelditzen dira autoak. Lehentasun hauek kontuan hartuta joango gara mugikortasun iraunkorrerako pausoak ematen. Bidegorriaren gauzatzearekin norabide horretan pauso bat gehiago ematerakoaz. Mugikortasuna eta bizikletaren inguruko parte hartze zikloa, politika egiteko gure modu berriaren adierazle ere izan da, parte hartzean oinarritutakoa alegia.